Egoeran onbertan darueguz 39 egun greban gaur, markada eta markada asko egon dielako egoera oso prekarioan, eta ondorioz langilek erabaki zabien esabilea nahi IPCA bakarrik, baizik eta IPCA baino gehiago. Eta horrez gain bebai, ez bakarrik erosalmen handitu, baizik eta bigarrenik las cláusulas antirreforma laboral deitzen dutzi egune, eta cláusulas de blindaje deitzen dugune. Orduen gure genuen hitzarmen egoki eta duin bat, garbialdik esaben onartu gure eskaintza, udalak be esaban egin beharrekue, eta langilek euneko eunien greba astiera baki zabien. Eta galdera bada, ze puntuten gauzen oin bertan, egia da, greba zigarenetik bai egon diela mugimenduek alkatetzaren partetik eta garbialdiren partetik. De hecho, oindala 2 egun jaso dugu eskaintza berri bat udala eta garbialden partetik, eta gaur eta bihar artien aztertuko dugu ea iruditzen jakun akordatzeko modukue edo jarraituko dugun greba mugagabean. Diru publikoa da, solo que azpikontratatuta dago, baina diru publikoa da eta zerbitzu publikoa da. Eta beraz, erantzule nagusia guretzako administrazio publikoa da. Sarritan alderdi politiko batzuk esaten dabe euren kontua ez dela azpikontratatutako kontuak, baina gu ulertzen dugu baietz, argita garbi baietz. Gu pozik gauz, herrizen topetan gabizen elkartasunagaz orokorrien, eskerrona emon ugaoko herritarri zentzu horretan, eta berriro interpelatu udala eta garbialdi akordio batera lortzeko, eukin dugu azken proposamen bat, aztertuko dugu, eta efektibamente gauza bat esan dan asko bai da igoera handiak eskatzen ari direla langileak. Guk horren aurrean esaten dugune da alderantziz, hamarkadak daramatzala udalak izugarrizko dirua aurreztuz azpikontrata honekin. Langile hauek hamarkadak daramatzatelako etengabeko pobrezia eta prekarizazioan oso prekarizatuta. Eta beraz logikoa da, orain ez eskatzea bakarrik IPCA, baizik eta euren erosalmen handitzea. Eta hori da langile hauek eskatzen dutena, eta horregaitik daude greba mugagabean.